Badakizu dena glanera eta honea etortzera gonbidatzen zaituztegu, ez guk ez ditugulako ospatzen jai egun inposatuak eta beraz ba hemen antolatuko ditugulako festa guztion artean eta bueno, ba urten urriko jai hauek pertsona berezi bati eskaini nahi dizkiogu, joan den ekainan zendu zan eta guretzako gure auzarentzako oso pertsona garrantzitsua izan zen. Ba, naiz eta bere adina izan, oso pertsona alaia, implikatua, langilea eta bueno, eskuzabala zen. Ezagutuko dezute asko beste batzuk agian ez, baina hori Bego zen eta asko zor diogu. Guretzako, bueno, batzuntzako eredu bat izan zelako eta beste batzuk agian ezagutu ez badezute, ba, benaz izango zutelako. Ba hori, ba, besterik gabe, pixkat improvisatua izan da azkenean txupi nazio hau, baina ba, berari eskainiko diogu tamborradako lehenengo abestia, eta gainera baita ere, gonbidatu dugu honea katu jira, usoko katu jira, Begok bertan parte hartzen zuelako, egun bat bai eta aurrengo ere bai, auzoa alaitzen, kantuz eta musikaz, eta bera, euskaltzalea amorratua, ba, zuekin guztiokin, jaiak hasteko alai eta preste egongo zarako. Ba...